Beno, eta horrein konte guzu. Horrela itzen guzu edo, nola izango da. Oi. Arriba. Kontu zau egiten dagoenean. Ze, mailean soinu ateak jarrita dozkat. Zarata ateak. Eta oso xoabe egiten badugu, mikroa itxi egiten da. Vale. Kaixo entzule bazaude. Kaixo. Goiuri zergatik ari gara horrela hitz egiten. ASMR-ari buruz hitz egingo dugulako. ASMR. Zer da ASMR, goiuri? Bueno, hasteko galdera badaukat. Bota. Guk horrela hitz egiten dugunean, edo nik horrela hitz egiten dudanean, erlaxatu izate edo pixkat urduri gartzezate. Erlaxatu itena. Baita ni ere. Baina ez dakit entzuleak entzuten gaitu, Ez gaituzu entzuten. Bueno, nahikoa da. Hitz egin dezagun normalago, baina... Gero itzuriko gara. Bai, aurikularrekin edo ari zenak akaso entzungo zigun, baina zarata pixkat dagoen giro batean irrati entzuten ari denak, segurazki hori ez du entzungo. Noski, eta batez ere badauzkagulako entzule asko kotxean entzuten gaituena. Eta igual kotxean balin bazaude, ez da gainondo entzuten. Baina, bueno, esan dugun bezala, gaur ASMR-ari buruz hitz egingo dugu. Eta zer da ASMR? Izen komplikatua duen fenomeno bat. Hasteko, hori da. Zuek badakizu zer dan? Ni bai. Ni jartzen dut batzutan. Eta sentitzen duzu? Bai. Ai, ze ondo, zukin ego? Baina jartzen duzu. Nola da galdera barkatu? Claro, orain esplikatuko. Guain azalduko dugu. A ber, ASMR zer dan badakizun. Hori da lehenengo galdera. Badakit aspaldi aipatu zenialako. Da egia da sentxez hori ezagutzen nuro, jonekin izenik baotezuenik ere. Hori gertatzen zaio jende askori. ASMR dia inglesezko siglak eta, bueno, fenomeno biologiko bat deskribatzen dute. Da, Autonomous Sensorial Meridian Response. Euskeraz izango zen, erantzun sensorial meridiano autonoma, holako zaze, ez dago itzulita terminoa, ze, bueno, neologismo bada, eta oraindik ez dago euskerazko kontzepturik. Ze esan nahi du? Bueno, ikusmen edo entzumen estimuluek eragindako azaleko sentsazio atsegina ezaugarri duen fenomeno biologikoa da. ASMR-a sentitzen duten pertsonak esaten dute erlaxazio edo kilimak eragiten dizkieten soinuak direla. Eta orokorrean kilima horiek hasten dira buruan, eta jaistegia pixkat bizkarrezurretik eta gorputz osoa erlaxatzen dute. Batzuk esaten dute dira fereka auditiboak. Dara oso kontzeptu polilla. Eta baita, askok esaten dute diala garuneko orgasmoak. Baino, kontzeptu horrekin hor badago pixkat, ez dakit. Ez da bai da pixka bat, ze jende askok erlazionatzen du ASMR-a, ez dakit, erotikotasun edo sexuarekin eta ez dauka zerikusirik. Orduan, ASMR-a sortzera dedikatzen dian pertsonak edo ofizio dutenak, ze ASMR-a zuk eragin diezaiokezu beste pertsona bati, beraiek esaten dute, pixkat aldendu nahi dutela sexu estereotipo horretatik, ez daukalako zerikusirik. Orduan, fenomeno hau momentu hontan oso ospetsua da, oso birala da. Eta viral egin zen, ziberkulturari esker, hau da, blogak eta bideoak eta YouTubeko bideoi esker. Aspalditik existitzen da ASMR-a. Zer gertatzen da, jendeak etzekiela nola azaldu sentsazio hori. Esan dugun bezala da, kilima bezalako sentsazio bat buruan hasten dana, gorputz osora bidaiatzen duna, eta sentsazio hori eragiten, pertsona bakoitzari, sentsazio hori eragiten dio, gauza batek. Orduan, zer gertatzen zaie ASMR-a sentitzen duten pertsona askori? Sentitzen dutela, baina ez dakitela nola azaldu. Eta orduan, duela urte batzuk, 2010an, izena jarri zitzaion, ze bazegoen interneten, foroetan eta blogetan eta jendeak komentatzen aizu da. Hau gertatzen zait. Adibidez, ikusten dudanean nere ama, nere aizpari trentza bat egiten, eta begira egoten banaiz, Xak egiten dit gorputz. Pila bat erlaxatzen naiz eta kilimak sentitzen ditut gorputz osoan zehar. Edo ikusten badut norbait oso kontzentratuta ez dakit, pianoa jotzen. Musikaz disfrutatzeaz gain,
erlaxatu iten naiz. Eta kilima horiek sentitzen ditut. Baina, klaro, hori etzaio jende guztiari pasatzen. Esaten dute, zientziak dio, 154 edo horrela gertatzen zaiola. Ez, mundu guztiak ez dauka ASMR-a. Tasuna. Ez du sentitzen. ASMR ASMR tasuna. Hori da. Orduan, 2010an izena jarri zitzaion, bazeolako jendea, hori deskubritu nahian, eta konturatu ziala, aizu, nik hau sentitzen dut, nik ere hau sentitzen dut. Nik ere bai, eta hau zer da, eta zergatik pasatzen zait, eta ona da, txarra da. Ze, klaro, zuk pentsatu ezakezu, ezagit zerbait ari zaizula pasatzen, edo nervioekin, edo zerbait bizkarrez horren, kilimak, ondo nago. Eta orduan, 2010an ja, izena jarri zitzaion, psikologo batek jarri zion izena, eta ASMR izena jartzea erabaki zuten. Ordutik, ospetsuagoa eginda kontzeptua, eta adibide bezala, 2016 urtean, Google bilatzailean, gaur erori den Google bilatzailean, Zaplust egin du. Erorikoa helmuga marrara heltzen ari zirela. 2016 urtean, ASMR kontzeptua gehiagotan bilatu zen txokolatea hitza baino. Eta bila txokolatea... Txokolateak ASMR-a sortezak, Txokolateak ASMR... Bueno... Ez? Hor mai gainean duzun tableta hori ikusi duen momentuan, Faribashi janek ez du akaso izan, baino izan zezaken ASMR bat tableta hori ikusterako momentuan. Bai, ez du sentidu, bai. Hori da, ez du sentitu, baino izan ziteken, ez? Orduan, agien badaude gure entzuleak sentitzen duzenak eta ez dakitenak ASMR-a deitzen zaiola honi. Adibidez, badaude pelikula batzuk, badaude nola estena batzuk jende askori ASMR-a eragin diotenak. Adibidez, burleske pelikulan Cher abeslariak Cristina Aguilerari ez dakit hartzen dugu makillajea eta ari da hor makillatzen, hola xuabitz egiten ari den bitartean, zerbait ari zaio kontatzen, eta momentu horretan jende askok esaten du hor deskubritu zutela, adibidez, ASMR-a sentitzen dut. Edo adibidez, inigok niri ikusten bazen txokolati jaten igual, ASMR-a sentiu alzu. Agian. Izan ziteken, baina adiez, nik sentitu ASMR-a, behin Coltrane sartzen denean Duke Ellingtonekin batera abesti hontan, Entzun, Hor intziten hola, xup, gogatzen naiz hortaz. Bueno, Coltrane ASMR konstante bada. Adibide hona da, ze bakoitzari gauza batek eragiten dio. Ez dago... Eta momentu batean, ez? Eta momentu batean. Nik ez dakitina sentimental mood lehenago entzundakoa izango nintzen, Hau ez da orain dela enbesteko kontu horregatik goratzen naiz, baina bai, momentua garrapatzen dizu, akaso, ez, zure gorputzaren erlaxazio puntua, eta ez, azkenen sistema balgara, eta sistema hori nola dagoen inguruan zardezun, ni egin ziten horrek. Ipatu dugu burlesk, baina baita Toy Story 2 pelikulan badago estena bat, non hartzen duten Andy, panpina protagonista, eta gizon batek konpondu egiten du. Eta hor dago momentu bat, gizona isilik dago, baina oso konzentratuta dago, hemendik begia hartzen du, kajoi hau irikitzen du, hemendik ariak hartzen ditu, hemendik jostorratza, hemen jartzen du panpina, mugitzen du, eta horrek baita, jende askori sortzen dio ASMR sentsazio hori. Edo Django desencadenado, Django Unchained pelikulan, badago momentu bat hor daula Jamie Foxx, eta juten dira taberna batera, eta zerbeza bat zerbitzatzen diote, oso mimo askorekin, eta eratzen da zerbeza, eta... Zerbezaren aparra horre dantzan ikusteak ere egin dezake, Horrek, orduan, pertsona askori baita, ezena horrek ere egiten diot. Orduan, ze gertatu da? Bueno, 2010 urtetik aurrera ja izena jarri zioten, fenomenoa identifikatuta dago, triggerrak ezagututa, eta triggerrak dira sentsazio hori sortzen duten soinu edo mugimenduak. Trigger da pistola baten gatilloa, ez? Hoi da. Orduan, triggerrak deitzen zaie soinu edo mugimendu horiei, orduan, triggerrak jakinda zein diran, fenomenoak ja badauka izena, zein du jendeak, ASMR-a beste eragiteko bideoak egiten hasi. Eta orduan dago YouTubeen sekulako komunitatea. YouTubeen, nekin esan behartzen nula. Zoragarria da,
Goiuri brometan askotan esaten diot oso anglofila dela eta ingelesez eta nik behin Beyoncé esan eta iaia katu nindun, gero YouTube esaten duzu. Bueno, jarraituko dut. Bai. Ba, YouTubeen, ez dara. YouTube izango, YouTube. YouTube ez da? YouTube. Bai, ez? YouTubeen. Nik zuzendu bartzaitut ingelesez, broma da, ez? Nera autoestima igotzeko saiak erantzabiltza. Zer txintxoa nahizen ikustezu? Zer gertatzen da YouTubeen? Ba, Googleeko bideo plataformaan, jendeak iotzen ditula bideoak, zuk ikusi eta sentsaziooi edukitzeko. Orduan daude, milaka bideo. Pertsona bakoitzak, gustokoena topatzeko. Helburua zein da? ASMR-a dutenentzat, sentsazio hori lortzea, eta ez dutenentzat erlaxatzea. Zezuk naiz eta sentsazio hori ez eduki, bideoiekin erlaxatu zaitezke, edo agian laguntzen dizu lo hartzen. Eta garrantzitsua zer da, jakitea pertsona batekin arrakasta duten teknika batek, edo trigger horiek, edo bideo formatoak, beste pertsona bat oso urduri jarri dezake. Adibidez. Badaude bideo asko, non ahoarekin soinuak egiten dituzten. Hola, horrek oso urduri jartzen hau, baina jende asko erlaxatu egiten du. Bai, Nik adiez nire burua irratian entzungo banu edo lokuzio batean eta olako zerbait badago, editatu beharko. Osea, editatuko nuke, ezingo nuke horrekin utzi. Eta gauza bat gertatzen zait, abesterakoan. Zaizkit bat ere gustatzen arnasketak. Eta beti daukat tentazio horiek garbitzeko, postprodukzioan edo estudioan edo, baina, konturatu nahi azken alian, jende askori entzuten dizkidala kantatzen arnasketak utzita. Urdangarien azkeneko diskoan gertatzen da hori. Jo, ze rollo arnasketarekin. Eta lokuzioan ere, pentsatzen dut, hau nahiko naturala dela. Baina ez zait bat ere gustatzen, ez dakit. Nahi ere, ez zaizki gustatzen horrelako bideoak, baina, arrakasta badute, eta jendeari gustatzen zaizkio. Adibidez, Fari batzuk esan duzu, entzuten dezula, jartzen dituzula horrelako bideoak, sentsazio hori sentitzeko edo erlaxatzeko. Nik sentsazio hori sentitzen dut. Eta zerekin sentitzen duzu? Badakizu, identifikatuta daukazu? Adibidez, bideo batzutan, makillatzeko brotxak, mikrofonotik pasetzen da bidez, eta horrek pila bat erlaxatzen du. Bai, hori da, teknika gian, badaude lauzpabostola ezagunenak dianak, eta mikroalaztantzea, edo mikrokitzea horrek ere bai. Hau da. Soinu horrek. Marko Bauterrek esaten digu, bai, horrible. Twitchen bada, horrible. Ez dakiguna da, Marko, zeri buruz ari zaren. Horri buruz, edo zerri. Zehazti guzu. Hoi da. Orduan, hoi da, adibidetako bat, ez? Hola jarraitzen bazula hartukote. Mic scratching edo la ditze zaio. Bai, logikoa. Ingelesez bali madakizu oso logikoa da. Ai, inigo, zetorri zea gaur, tikiz-mikiz. Mic scratching. Behar dezu, ASMR pixka bat entzuen erlaxatzeko agian hori gertatzen zaizu. Bai, zentzu marko nuke adibidez. Adibidez, tapina. Dala, behatzekin soinuak ateratzea. Horrela. Hau. Entzulei da pentsatzen bai, ikara gero relajantea dago. Igual norbaiti bai, Aizu. Mikroa ikutzearena, da zerbait ni oso urduri jartzen hauena. Eta norbait ikusten bait, oholtza batean, soinu froga batean, nahi ez kontzertu batean. Probatu mikroa eta... Akatzeko gogoa, Horrek. Jende askori gustatzen zaio. Eta dauzkate... Soinua bera. Hau. Hori, lastantzia. Goxo, suabe, guain entzun duguna, agian netzako igual azkarrik izan, baina bai izan behatzekin. Bada jendea mikroa probatzeko, hau egiten duena. Eta horreken hau urduri jartzen. Bida. Azkazalarekin mikroa kanpoan duen sare metalikoan, scratching. Seguro norbait erlaxatzen ari dara momentu hontan. Orduan esan dugu adibidez tapina, edo ohikoenak dira bideoak non pertsona batek xuxurlatuz, edo ahots baxuarekin zerbait kontatzen duen. Edo zer gauza. Baina horrela hitz egiten du. Eta
ASMR-a sentitzeko horrela hitz egin da, ba, klaro, asko hobeto, ze lo hartzeko, ba, errexago. Hala, kafe hartzera guaz. Marko autarri dio, soinu minimoetaz. Urte ditu, egiten dute. Entzule bate galdetzen digu, ASMR-a soinuagaz bakarrik sortzen da, edo ikusmenagaz eta ukimenagaz bebai? Esango nuke ukimenak ez duela balio. Balio du, baino mailaga txikiagoan. Batez ere da, ikusmenarekin ebai, Baino... Eta usaimenarekin ez? Ez. Zer gauza? Ez, usaimenak ez du sortzen. Ez du sortzen? Ez du ASMR-a sortzen. Zu erlaxatu zaitezke usaimenarekin, baino ez da ASMR-a. Usaimen batek ez dizu kitzikapen hori sortuko. Hori da, ez. Ze erlaxazioa eta ASMR-a ez dira gauza bera. Ja, baino, neurologikoki beraz adierazita dago, ez? Ez dakit, arraroa da. Bai, daude gauza batzuk sortzen zehaztuta dutena. eta, bale. Hori da. Beraz, ukimenaren kontuan, kasuan, nik ASMR oso garbia sortzen du adibidez, burua laztantzeko barilla metaliko hoiekin osatutako. Hori buruan sartu eta bapateko kalambre motela geisten da lepotik, ipurdiko ezurreraino, koksiseraino edo. Hori da. Sakroraino, hori koksisa, sakroa bintzat bai. Hori da. Baino, bai galdera hona zantze ikusmenarekin ere lantzen da, eta horregatik bideo askotan egiten dituzte oso mugimendu leunak. Streaming bitartez ikusten ari bazarete, sentitzen nahi naiz super ASMR-tarra edo ez dakit izan okiko duen, baina horrela egiten dute, hola. Suave, eskuekin hola. Oso arraroa da, Baina, balio du erlexatzeko. Eta orduan esan dugu, bale, xuxurlatuz, hitz egitea, tapina, mic scratching, hori fari bai gustatzen zaiona. Eta badaude beste batzuk, diala egoeraren araberakoak, situazionalak edo deitzen zaiena diala, badibidez, badago jende asko erlaxatzen dana medikuaren erajuten danean. Eta medikuak egiten diona proba batzuk, igual, entzun, bihotzak taupadak entzun, edo ez dakit, hanketan mugimendua, edo zer moduz, horrek bai erlaxatzen du jendea, eta orduan badaude bideo batzuk, hori irudikatzen dutenak. Edo ia paindegian, esan dugu, ia laztantzea edo orraztea, edo horrek jende asko erlaxatzen du. Eta igual ondokoari eskatzea egingo diazu buruan, Trentza bat edo laztantxo batzuk, horrela buruan, hori egiten duten bideoak ere badaude. Edo kiropraktikoaren erajote zeanen, eta bizkarran krak egiten dizunean, horrelako bideoak ere badaude erlaxatzeko. Guztietan beti aurikularrak jartzea gomendatzen da, ze bideoak egiten dituzten pertsonak, edukitzen dituzten mikrofonoak, nahiko profesionalak. Bueno, egia damen, ditugula hainbat Twitchero gu jarraitzen, Marko Autarrek esan digu, ez? Twitch.tv/Samiusen frantsesez ari dela norbait xur. Eta egia da ikusten ditugun mikrofono gehienak kondensadoreko mikrofonoak direla, USB bitartez konektatzen direnak, eta baina bai, maila majoxamarrekoak eta batez ere kondensazio mikrofon izate horrek laguntzen du detaile minimoen presentzian. Xuxurlatze hori hartzen eta badago hor zerbait. Hoi da. Eta horrekin lortzen dugu, erlaxazio hori, edo Craig Richardek azaltzen duen bezala, bera da biofarmazia zientzetako irakaslea Shenandoahko unibertsitatean, hau dago Virginian, Amerikako estatu batuetan, eta beak egin zuen ikerketa bat, eta ikerketa horren arabera, ASMR bideoak kontsumitzen duen pertsona batek garunean sentitzen duena, garunean aktibatzen zaion eremuak dira, familia lagun edo bikotekidea ikusten duzunean aktibatzen diren eremuak. Aha. Orduan. Zea proposa konfinamendu garaia hauentzako, ez? Bai, gainera bideoiek konfinamenduan geroz eta ospetsuagoak egin dira, jende askok lo egiteko arazoak eduki izan ditulako, edo behar zuelako erlaxazioa. Orduan, bideoak egin nahi badituzue. Orokorrean izaten dira 15 minutu eta 4 ordu bitartekoak. Malgua.
aukera daukazu, osea, kafetxo bat edo afaria kopa batzukin. Hori da. Baina orokorrean izaten dira 20-40 minutu bitartekoak. Entretenimendu bideo gehienak ez bezala, hauen helburua da ikusleak lasaitzea eta lo egiten laguntzea. Orduan norbaitek ez badu bideo osorik ikusten, horrek esan nahi du arrakasta izan duela bideoak. Ez bestetan bezala. Eta askotan bukaera... Ze analisi perlatiboa, ez? Igual aspertu egin zara, eta ez dizu gustatu, ez? Bueno, baina orokorrean. Vale. Gero, iruzkinak irakurrita, jende askok idazten du, aietu naiz 20 minutura soilik edo, lo geratu naiz edo, 3 gau daramatzat jarraian bideo hau bukatu nahirik eta ezin dut lo hartzen dudalako. Niri pelikula batzuki ere gertatzen zait. Markatu goiuri ez dut reportaia sontxitu nahi, baino. Enau ASMR konexian. Vale. Baiet. Markatu. Agia gertatzen zaizuna da, ez ezula topatu zuretzako aproposenak diren bideoak. Baina agian gustatzen zaizkizu orain jarriko dizkizuten bideoak. A ver. ASMR euskeraz. Ze mundu osoan ezaguna bilakatu da fenomenoa. Eta beraz, milioika bideo daude. 100 hizkuntzetan. Eta ASMR sentitzen duten pertsona euskaldunak balin badaude, zergatik ez bideoak euskeraz. Badaude hor pertsona ausarta batzuk, hasi direnak pixka komunitate honen parte izaten. Ikusitan daukat hau. Eta orduan daukagu, Aiora Probatxoa adibidez, bera youtuberra da, Probatxoa kanala badauka, eta bideo bat egin zuen ASMR-ena, arrakasta izan zuen, eta beste kanal bat ireki zuen. Hontan adibidez, azokan egindako erosketak kontatzen ditu, ASMR teknika erabiliz. Entzun da, dikuri. Horazkazara juntzaio pixka dozki, Apolitiagoa, goxoa. Erakutsi nahi dizuetan lehenengo gauza kaja honen barruan dago, baina ez da azokan erositako kaja, beste etxean lehendik daukan kaja bat da, beraz ez ziozue kasurik egin. Hemen barruan gaieta batzu daude. Berari da kontatzen, azokan zer erosi duen, baina hoi da, xuxurlatuz, eta orain tapin egiten du. Itxura, usain eta zapore izugarria. Hau izango litzateke adibide bat, baina Aiora ez da bakarra badaude gehiago adibidez ASMR Sessions, bera ere euskalduna da, uste dut Maite izena dula, eta badauka bideo bat, eguzki lorei buruz hizketan, zergatik diren garrantzitsuak Euskal Herrian, noiztik erabiltzen diren, eta ipuin bat kontatuz. Eguzki lorea. Duela milaka urte, bizitza lurran hasi zenean, ez egoen eguzkirik, ez da ilargirik ere. Gizon emakumeak ilunpetan bizi ziren. Lurraren barne aldetik irteten ziren. Eta esan dugun bezala, geroz eta ospetsuagoa da fenomeno hau, eta ez dago soilik YouTubeen. Nora zaten da inigo? YouTube. Perfecto. Ordenagailuaren pantailatik asko zaratago iritsi da. Bakizera marran izun, zuk ingelesa jakin baino lehen nik banekila, gerozuko bete ikasizu. Inigo, nina oso erlaxatuta, eta goxo zuei ASMR antiklimaks izaten ari azaldu naiz. nahien, eta zea, ikasgela baten bat molestatzen nahi dan ikaslea bezala? Hoixe zea. Bale, isiltzen naiz.
Bueno, esaten ari gina bezala, ordenagailuaren pantailaz asko zaratago ere iritsi da SMR-a, adibidez 2017an Ikeak bideo bat argitaratu zuen, non azaltzen zen pertsona bat ohea egiten, izarrak laztantzen, isiltasunean, zagite armairua ordenatzen, eta dena zen ASMR teknika erabiliz. Eta lehen urtean, Super Bowlean, bakizu egiten dituztela, Super Bowlean ateratzen diren iragarkiak dira oso garrantzitsuak, zagite $1.000.000 balio du bertan zure iragarkia jartzeak, eta orduan badago Ultra Pure Gold izeneko zerbeza marka bat, eta horrek egin zuen bideo bat, beraien iragarkia zan ASMR bidez, eta Zoe Kravitz aktorea, Lenny Kravitzen alaba, bera azaltzen da, eta entzun. Together. This place, so pure, you can feel it. This beer, so pure, you can taste it. Michelob Ultra Pure Gold. Zuk imaginatu, esaten dute Super Bowl dela telebistan ikusle gehien dituen Egun bateko ekitaldia, ez? Egun bateko ekitaldia. Zuk ez baduzu ASMR kontzeptu ezagutzen eta izia iragarriak ikusten eta derrepente azaltzen zaizu, Zoe Kravitz together. Horrela izketan, pixkat igual flipatu egiten dezu. Baina nahi gustatzen zait. Bai, ez duz nire, bai, Zoe Kravitz bat ez du ez? Bai. Baita ere, baina garagardo da. Garagardoa da, bai. Garagardo hori ez dakit, baina erentxe garagardoa tartuko nuki, bai. Gustora asko. Hildo beretik, Netflixek bere telesail eta pelikulak iragartzeko, ASMR bideoak egiten hasi da, aktoreekin. Duela urte bete, Paulina de la Mora, dala La Casa de las Flores telesaileko pertsonaia famatu bat, bera jarri zuten ASMR egiten, gero duela hilate batzuk Naioan Imri Urrutiko etxeak, baita ateratzen dela La Casa de Papel telesailean, berak ere egin zuen ASMR formatuko bideo bat. Inigo zer izara? ASMR kafetero bat, nahi, bigarren kafekoa. Xua bego inberdezu. Ez. Harein, hola, katilloan. Tiki. Horrela. Horrela. Era azukre karriko eta botako ditolatz. Perfecto. Azukrearen hortze hori, Basta bizpuntu hartzen. Hori da, ikasten naizea, eski gorre naiz, burronka otaia zuet, bale, jorriko naiz, txipa eserremean. Guk ez ditugu elkarrizketak ASMR-ean egingo, esan dugu bezala entzuleek ez dute ondo entzuten, baino W Magazine aldizkaria hasi da horrela egiten elkarrizketak, aktori, idazle edo musikariei, eta, iguain ikusiko dezute Rosaliari egindako elkarrizketa. Gaina Rosaliak nola dauzkan, azkazalak luze-luzea. So much that I use a lot in my productions, which is very inspired in flamenco, and is using my hands like that. Hemen daukagu dena, nola dauzkan azkazalak, dauzkan eraztunak. You can hear the rings too, which is supposed not to sound. The rings shouldn't sound. But, I love gold. So there's another sound, an amazing one, which is the rings, just the rings, the jewelry, Yeah. Bitxien zaratak. Hori da, mira. Bideonek dauzkaztak itzen milioi ikustaldi, eta nola, berak, Rosariak ia berez hitz egiten du, pixkatorrela xuabe. Dauka oso hau txaproposa ASMR bideoak egiteko. When I dance, sometimes people, they cannot hear, I'm on stage and I hear it, but the audience maybe doesn't hear it, but they feel it, they see it. And it's this one, with my fingers. Horrelako zerbait. Orduan, labur biltzeko.
Ikasi dezute zer dana ASMR-a? Bai, oso garbi geratzen zaigu. Oso ondo. Eta goiuri badakizu, jente asko bai, gustateakola, ASMR-a sentitzen da biela jentea jaten ikusten da bienien. Baina, Horrekin ezin dut. pila ba jaten, danatarik, kroketak, pizza, hamburguesak, eta bestien atzetik da horrek plazarra. A ber, Inigo, gauza guztiek ez dute sortzen ASMR-a. Orduan, Probat, hasi baina. zaitezkezu hemen estudioko dena ikutzen. Probatzen ari nintzen. Oso ondo. Bai, Gauza probatzen ari naiz. zure jarrera hobetu duzu Egia ASMR sortzen ditu. klasearen hasieran eta klasearen bukaeran. Adibidez, horrek asko Oso sortzen ondo. dit. Orduan, entzule. Bilatu interneten ASMR, jarri ASMR, eta hor topatuko dituzu bideo pila bat. Topatu zein dan gehien gustatzen zaizuen bideo mota. Eta bideoak egin nahi badituzue. Gogoratu izan behar dutela oso mugimendu leunekin eta hotxua berekin, eta hola, zaratarik gabe. Eta esan duen bezala, 15 minutu eta 4 ordu bitartekoak. Bai edo ez bakarrik erantzu idazu. Zuri ASMR sor dizazuke norbait ikustea benetan gustoko duzun taberna baten kroketa bat kozkatzen eta bexamela hola dariola? Sortuko lizuke edo ez? Beste pertsona bat ari da kroketa jaten? Bai. Ez. Eta zu jaten baduzu? ASMR-a ez. Sentsazio hori ez. Ez da di. Plazera, bai, baino ASMR ez. ASMR ez. Bueno, argitu dugu orduan.